Aldeko herri gehienen antzera, Armintzak ere badu hondartza, herriaren itsas inguruez gozatu ahal izateko modukoa. Zubi zaharra, herrian interes handia duen beste elementu historiko bat da. Armintzako Santo Tomas Eliza, antzina ermita egon zen toki berean eraiki zuten. Barruan, arrantzale batek itsasoan aurkitutako Santo Tomasen irudiaren erreplika ikusi ahal izango dugu. Eskualdeko biztanleek egindako konponketari esker, elizaren itxura asko hobetu da. Aurteneko errota ere ikustekoa da. Uraren indarraz baliatzen baita oraindik ere, zerra eta arteko errota deritzona mugiarazteko.